Duela gutxi joan den astean aurkeztu genuen kanta esku bat. Izugarrizko kanta polita, bere koreografia eta guzti, eta orain ja dena prestatzen ari gara ekainaren 10eko mobilizaziorako. Hori izanen da egun nagusia, egun itzela, mobilizazio jai girokoa izanen da eta gonbidatu nahi dugu jende guztia. Bai norbanakoak noski, familiak eta agente bai kulturalak, bai politikoak, bai mota guztietakoak, ba gurekin egon daitezen jai egun horretan aldarrikatu nahi dugulako euskera gurea dela, hemengoa dela, betidanik izan dela gurea eta hemengoa eta izugarrizko etorkizuna duen hizkuntza dela. Beraz, sorionekuak gu guziok eta ekainaren 10ean hemen Iruñean elkartuko garelakoan ongi eta sorioneko bizi.